No, gaur egun berezia da guretzat, e, sozialistentzat eta militantentzat ere. Beti bideak ireki ditugu Espainiaren historioan eta baita ere alderdien historioan. Demokrazia dago gure barruan beti instalatuta, baina orain militanteak daukate hitza, ez? Eta bere hitzarekin ba finkatuko dute Espainiaren historia, ez? Nik uste dut orain momentu berezi da e, gure herriarentzat, lehenengo aldiz egongo da koalizio gobernu bat gaurko kontsulta baietz ateratzen bada eta beste gainontzeko alderdietan baita ere baietz ateratzen bada eta nik uste dut behar dugula lehen bailen gobernu progresista bat Espainian politika onak egiteko, eskerti politikak eta baita ere progresista politikak, ez? Nik uste dut nazional populismoa daukagu gure erakundeetan sartuta eta hoiei aurre egin behar diegu demokraziarekin, politikarekin eta elkarrizketa politikarekin, ez? Eta hori da daukagun erronka eta nik uste dut behin berriro militanteak, euskal militante sozialistak eta Espainiako militante sozialista guztiak egongo dira, bueno, historia eskatzen duen momentuan eta puntuan. Eskerrik asko.